Aipatu duten guztia kontuan hartuta, nik apurua kontatuko dut nire kasuan, guraso elkarteko kide bezala, eta gehien bat, nolabait, auzotar bezala, zertan ibili garen, eta marko honek guri ze ekarpen egin digun, eta guk ze ekarpen egin dugun bertan, ez? Zango nuke, aspaldiko lelo bat dela, olako foroetan, euskalduntze prozesuetan eta bar, eskola bakarrik ezin du, eta orduan nolabait gurean, guraso elkartetik, saiakera izan da azkeneko 5-6 urteetan euskalduntze logika hori auzora. Eskolatik, eskolaren baliabideak neurri batean erabilita, edo nahi badezue umeak erabilita, auzoa euskalduntzea, eta kontrakoa nolabait auzoak dituen baliabide guzti horiek ahaldundu euskerak, espazioak irabazi ditzan kalean, eta modu horretan ere bai, erdaratik datozen gure umeak, eskoletan euskalduntzen ari direnak, kalean ere bai, beste referentzia batzuk eduki ditzaten. Bideo bat daukagu, bale dira. Joango zarete gero irudiak ikusten, esan dute auzoa berria da, 15 bat urte ditu, eta nolabait komunitatea eraikitzen ari da momentu honetan, ez? Eraikitze horretan, elkarteak, ekintza kulturala, jarduerak, hor hainbat eta hainbat ikusiko dituzue, guzti honetan logika esango nuke beti berdina izan dela, ez? Saiatu gara, saiakera izan da, auzo mailan egiten diren ekimen, kultur ekimenak, kirol ekimenak, gauza guztietan, aipatu diren 3 ardatz horiek oinarri hartuta, martxan jartzea, batetik hori izan dadin auzoaren ADN-a, nolabait, baina gero beste alde batetik ere bai, ikuspegi estrategiko batean, kontuan hartuta, ez zegoela ezer, orain dela 5-6 urte, ez zegoen Olentzero Maridomingirik, ez zegoen Gau Beltzaik, ez zegoen Inauteririk, ez zegoen Euskara Plazarik, ez zegoen ezer, eta orduan gure kezka bazen, utxune hori norbaitek beteko du, eta lehenengoak betetzen duena markatuko du ze logikan joango diren ondoren, edo joango den erreproduzitzen ondoren ekimen guzti horiek. Orduan, aurreratu behar gara, euskeratik, inklusiotik eta ikuspegi komunitario horretatik espazio horiek hartzera eta dinamika horiek piztera. Eta lehenik etorri zen Euskara Plazara eta 3 ikastetxeen arteko guraso elkarteak harremanean jarri, gizarte etxeko lagunekin ere harremanetan jarri, zuzendaritzak eta bar, eta lehenengoa izan zen euskaratik eta euskaraz pentsatutako ekimen hori, baina ondoren etorri dira horrelako beste asko, kanpotik ikusita euskararekin igual, harremanik, kirol txapelketa batzuk, holako beste jarduera batzuk, euskararekin zuzenean harremanik ez zuten hainbat ekimen, baina euskara hutsean egin direnak. Eta horrek ere tensio batzuk, eta inklusioaren ikuspegitik eta ere bai tensio batzuk eta sortu izan dituena, baina uste dut, asmatzen ari garela horiek guztiak ere kudeatzen, eta modu naturalizatu, natural batean, kalean, euskeraz izan daitezen Gasteiz batean, holako jarduerak, auzotar guztia nolabait onartzen edo barneratzen, eta barrez, da orduan, guretzat, eta ja, auzo ikuspegi horretatik, marko honek, eman diguna da, bat, hausnarketa guzti horiek konpartitzeko, komunitatean konpartitzeko aukera bat, eta komunitatean, kasu honetan ez bakarrik auzoko eragile sozial ezberdinen artean, normalean gure dinamika hori izaten zelako, baizik ja administrazioko ordezkari batzuekin, eta horretan indarrak batzen eta eraginkorrago bihurtzen gauza asko. Bai, guk gure aldetik antolatzen ditugunean, gaur egun harremanak oso onak direlako, eta horrek asko laguntzen du, gauza asko egiten, baina baita ere, inkluso erakundetatik egiten diren hainbat gauza ere bai, gure sareetan zabaltzen eta horiek indartzen. Orduan, marko horiek batzutan, bilera logika horietan, astunak egiten dira, baina egia da, askoz operatiboago bihurtzen direla, holako gauza guzti horiek, martxan jarri behar direnean, askoz errazago bihurtu duela. Eta hori da, gure azkeneko 5-6 urtetako esperientzia hori esan duten bezala, prueba error da guztia, erritmoak oso ezberdinak dira,
eragile sozialetan gabiltzanak gora berasko ditugu, ez? Eta alde horretatik olako marko batek ere neurri batean egonkortasun bat eskaintzen digu, ez? Guraso elkarteetan 2-3 urtero behin praktikamente jendea badoa, badator, relebo gutxi edo informazio truke gutxi egoten da, orduan berriak ez dakite aurretik zer egin den, orduan guzti honek nik uste dut saretze horrek laguntzen duela ere, azkenean olako ekimenak ere denboran iraun dezaten eta oinarri komunitate hori josten. Hori da gure esperientzia.